Kaixo, ariketa honetan daukagu espira bat, espira zirkularra, hemen daukagu gure espira, 20 zentimetroko erradio daukana, eta daukagu eremu magnetiko bat, eta eremu magnetikoa da espirarekiko elkartzuta. Hau da, urdina izango da gure eremu magnetikoa, eta espirarekiko elkartzuta da. Hola. Orduan, esaten digute, kalkulatzeko zenbateko fluxua zeharkatzen duen espira hau horrela dagoenean, eta zenbatekoa zeharkatuko luke espira 80 grado biratuko bagenu. Horrela, eremua mantentzen da konstante, imaginatu behar duzue hau dela espira bat. Orduan, horrela izan da zenbatekoa. Egiten baldin badegu paralelismo fluxua eta euriaren artean, horrela dagoenean bustitzen da pilo bat euriarekin, eta horrela dagoenean berriz ez da bustitzen. Orduan, kalkuluak egingo ditugu. Lehendabiziko gauza, beti bezala, irudia. Nik hemen irudikatu dut gure espira. Azalera vektorea litzateke azalerarekiko perpendikularra, planoarekiko perpendikularra, hori da norabidea, eta noranzkoa erabakitzeko, egin behar detena da, buelta eman espirari noranzko batean ala bestean. Nik erabakitzen dut noranzko honetan ematea. Noranzko honetan horrela daukagu vektorea ateratzen dela, gurerantz, zurerantz. Orduan, B vektorea dela urdina eta S vektorea paraleloak direnez, beraien arteko angeluak 0 litzateke. Honekin irudikatzen dut, ze noranzko jarraitzen dut, S-ren noranzkoa adierazteko, eta orain esaten dut, espira da perpendikularra B vektorearekiko, beraz, S vektorea eta B vektorea paraleloak dira, beraz, alfa, beraien arteko angelua, 0. Beraz, phi, fluxua, izango da B biderkadura eskalarra S, B bider S bider cos 0, beraz, 2,51 bider 10 ber minus 3, eta hemen unitate berria litzateke Tesla bider metro karratu, Weber. Zuek egin eragiketak. Eta orain esaten digute, hau da horrela dagoenean. Hemen hau egiterakoan segertatuko da, gero eta txikiago, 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 eta hemen jabadakigu 0 izango dela, baina egiaztatu behar dugu. Orduan, hemen berriz ere irudikatu dut espira, hemen ez dakit oso ondo ikusten den, baina hau litzateke egoera hau, nun B vektorea horrela pasatzen den, orduan ez litzateke bustituko, S vektorea litzatekela hau, izango litzateke berekiko perpendikularra. Angelu hau da 80. Orduan, daukagu B bider S bider cos pi biren dela 0, izango da 0 Weber. Hau da, fluxu magnetikoa 0 da. Eta hau da dana ikusten duzue benetan erresa dela, Venga, gero arte!